Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 16 da osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Egitarau oparoa aurkeztu du herri Sanferminak ekimenak. Leireko suteak kontrolik gabe jarraitzen du eta Tafallakoak eta Olletakoak aktibo daude oraindik, Larragan beste bat gehituta. Beherakada txiki bat baieztatu da koronavirus kasuen kopuruan eta ospitalaratzetan. Homologatu dituzte beste 13 udalerritako uholde planak, 7 kanpineko autobabeserako planak eta Zangozako ebakuazio plana. Nafarroko lehendakaria Bruselan bizi diren nafarrekin bildu zen atzo arratsaldean, Nafarroa marka proiektua prestatzeko. Osasun publikoaren helari buruzko ikertzaile baten lana Espainiako epidemiologia elkarteak sarituan. Ribaforadako ureztak eta modernizatzeko lehen fasea onartu du Nafarroko gobernuak. Navarra Animation aurkeztu dute Anezin animazioaren sektoreko mundu mailako merkatu handinetako batean. Iruñako eta Galarzendeako udalek beren udal mugartetako 576.000 metro karratu aldatzen dituen hitzarmena sinatu dute etorkizuneko hirigintza garapena bultzatzeko. Kaleko musikak eta aurrendako jarduerek sustatuko dute hurbileko merkataritza ostiral eta larunbatean Aldezarrean, Txantrean eta Iturraman. Mugaz araindiko dantza planetak klima aldaketari buruz lan egingo du datorren ikasturtean. Egitarau oparoa aurkeztu du herri Sanferminak ekimenak. Bestetik, kultur aniztasunaren kolektiboek salatu dute Navarra sumak baztertu egin nahi izan dituela Sanferminetan, Trinitariosera bere jai eremua bidalita. Herri Sanferminak Navarra sumari erronka luzatu dio eta bere jai egitaraua antolatuko du Iruñeko Aldezarrean, uztailaren 6tik 14 Sanferminetan. Ekitaldi gehienak Kalisto taberna Matalazen, Katakraken eta Zabaldin izango dira. Atzo, eguerdiko 12an O plazan egindako prentsaurrekoan zehaztu zutenez. Duela 2 aste Navarra sumak kanporatu egin zuen Aldezarretik herri Sanferminak 2019an bezala bere jai esparrua. O plazara jarri nahi zuena. Udalak espaziori ukatu zien eta Runa parkera bidali zituen. Herri Sanferminak etzen udalaren eskakizunetara makurtu eta txosnak Iruña erdigunetik kanpo jartzeari uko egin zion. Era berean uztailaren 10an igandean manifestazio bat deitu dute Sanferminen alde behetik gora eta eskuina jarri dizkien oztopo guztiak salatzeko. Sanfermin herrikoien seinari eutziz, auzolanean programazio erraxagoa prestatu dugu, baina inoiz baino duinagoa. Aurreko gunean aro berri bat loratzen programa bertan bera uzten badugu, gaur harri guztien artetik loratzen leloa duen berria aurkeztuko dugu azaldu dute. Bestetik aipatu ere, kultura aniztasunaren kolektibo ezberdinek salatu dutenez, Navarra sumak baztertu egina izan ditu Sanferminetan Trinitarios jaigunera bidalita. Ez da ahaztu behar 3 urtez Antoniutin kokatu zirela. Duela 2 aste, herri Sanferminen bultzatzaileok haserre geundela esateko egin genuen prentsaurrekoa, hemen bertan, O plazan. Aurtengo Sanfermin berezietarako programazio oparoa antolatu genuela. Eta horren aurka, Iruñeko udalak jaiaren erdigunetik kanporatu gintuela jakinarazi genuen. Aldezarretik Errotazar edo Larruna delakora, erdigunetik bazterrera. Salatu genuen bezala, oinarririk gabeko aitzakiak erabiliz eta proposatutako alternatiba guztiei ezezkoa emanez. Gainera, ezin dugu ahaztu herri Sanferminak kanporatu dituen aldi berean, Gaztelu plazan bere makrojaialdi pribatua antolatu duela. Sanferminen berezko izaera herrikoia guztiz desitxuratuz. Baina horren aurrean, esan genuen ez dugula kanporatze hori onartzen. Atzera pauso handi bat izango litzatekelako. Eta gure jaiak erdigunean ospatzeko eskubide osoa dugulako. Eta hitza eman genuen. Sentitzen genuen haserre hori, herri Sanferminen aldeko indar bihurtu eta datozen Sanfermin berezi hauek benetako loraldi herrikoi bat izateko
lanean jarraituko genuela. Gaur esan dezakegu, lortu dugula. Herri Sanferminak jaiaren erdigunean izanen ditugula. Lotuta genuen programazioa, ahal izan dugun neurrian, berbideratu eta espazio eta eragile ezberdinekin elkarlanean, aldezarrean zehar, hainbat eta hainbat ekitaldi, kontzertu, emanaldi, bermatu ahal izan ditugu. Herri Sanferminen senari eutsiz, auzolanean, programazio xumea, bai, baina inoiz baino duinagoa osatu dugu. Aurrekoan kanporatutako aro berri bat loratzen izenburuko egitaraua aurkeztu bagenuen, gaurkoan harri guztien artetik loratzen aurkezten dugu. Bidean harri kozkorrak jarri dizkigute, jartzen dizkigute beste arlo askotan ere, gure lanaren emaitza zapuztu nahian. Baina harri horietatik, asmatu daitezke arrakalak bilatu eta lan horren emaitzak loratzen. Horregatik, eskerrik beroenak eman nahi dizkiegu, hau aurrera ateratzeko gurekin elkarlanean aritu diren eragile guztiei. Bereziki Zabaldi eta Matalazi, haien parte hartzeagatik. Haiengatik ez balitz, hau ez litzateke posible izanen. Horrekin batera, kaletik zein sare sozialetik animoak, babesa eta elkartasuna adierazi dizkiguten bizilagun, musikari, artista guztiei ere. Eskerrik asko. Hori bai, ezin dugu ahaztu Sanfermin hauek egoera prekarioan, ospatzera behartuta ikusten dugula gure burua. Eta dinamika hau ezin dugula normalizatu. Horregatik, Sanfermin herrikoien alde dauden herritar guztiei, uztailaren 10ean ospatuko den manifestazio kalejiran parte hartzera dei egiten diegu. Egun ezin hobea izanen da. Haien goitik beherako eredu grisaren aurrean, gure behetik gorako jai koloretsua, alaia, errebeldea, inkonformista, herrikoia, kritikoa ikustarazteko. Eta udalari mezu argi bat helarazteko. Hemen gaude, ez goaz bazterrera. Ospakizun kolektibo, indartsu eta unkigarria izanen da. Sanfermin herrikoiekin bat egiten dugun guztioi irekia. Beraz, traba guztien gainetik, badugu pozik eta harro egoteko arrazoirik. Laster kaleratuko dugun abestiak dioen bezala, auzolanaz ereindako hazi guztiak nekez birrinduko dituzte haien harriez. Eta uztaren ila iritsita, harri guztien artetik ari gara loratzen. Gora Herri Sanferminak! Leireko sutea kontrolik gabe jarraitzen du eta Tafaiakoak eta Oietakoak aktibo daude oraindik Larragan beste bat gehituta. 200 pertsona baino gehiagok jarraituko dute gau osoan sua itzaltzeko lanetan Arangoitiko magalean eta bihar aireko baliabide ugari gehituko zaizkie. Nafarroko gobernuak eskainitako azken datuen arabera, suhiltzaileen lanari eta eguraldiaren laguntzari esker suteak gelditu eginda astearte gauetik indarrean zegoen Aragoiti mendiaren magalean eta Leireko mendilerroan. Une honetan sugarrak dirauten lekuetara deskargak egingo dituzten aireko baliabideak berriro sartzen baitira. Perimetroia egonkortuta dagoen bitartean. Bertzaldea atzo Larraga amaieran zabaldu zen Tafallako sutea kontrolpean dago. Atzo arratsaldeko azken ordutan haizearen norabidean izandako aldaketak sua Leireko monastegitik urrundu zuen eta prebentzioz hustu zuten, naiz eta aurrealdea etzen inoiz eraikinetik 2 kilometro baino gutxiagora hurbildu. Eta Irun berrirantz zuzendu zen. Temperaturen jaitsierak eta sua itzaltzeko lanetan gau osoan parte hartu duten 25 pertsona baino gehiagoren esku hartzeak fronteak aurrera jarraiez dezan lortu dute. Sugarrak lehorreko eremu aldapatsu eta irisgaiz batean mantenduko dira eta beraz aireko bitarteko itzaltzen saiatuko dira. Nafarroko gobernuko suhiltzaileak, larrialdietako unitate militarrarekin eta transizio ekologikorako ministeritzako eta Aragoiko gobernuak emandako langileek su hartutako eremuaren perimetroa zainduko dute, gerta daitezken berragerraldiak eteteko eta erremate eta itzaltze lanak egiten
jarraituko dute. Astearte gauean, 132 errepidea Lizarra eta Falla Zangoza errepidetik gertu zegoen gune batean piztu zen suteari dagokionez, atzo arratsaldean gainditu zuen Tafalla Mirandargako errepidea eta Larragan barneratu ondoren Lizarra, Tafalla, Tutera eta Azkoiengo parketako suhiltzaileek kontrolatzea lortu dute. Nafarroko gobernuak biziki erregutzen die herritarrei kontuz handiz ibiltzeko eta sute bat sortzeko arriskua ekar dezaken edozein praktika edo jarduera saihesteko. Lurzoruaren eta landaretzaren lehortasunak eta temperatura altuek sute arriskua oso handia izatea eragiten dute foru erkidego osoan. Beherakada txiki bat baieztatutako COVID-19 kasuen kopuruan eta ospitaleratzeetan. 65 urtetik gorakoen artean ere behera egin du intzidentziak eta 55 eta 64 urtekoen artean mantendu eginda. Ekainaren 6tik 12 bitarteko astean baieztatzen da koronavirusaren intzidentzia 15,2 jaitsi dela eta 27 ospitaleratzeetan, interakzio sozial handia izan arren. 65 urtetik gorakoetan ere behera egin dute kasuek eta 55-64 urte bitartekoetan mantendu egin dira. Halere 75 urtetik gorakoek dute oraindik tasarik altuena. Datu horiek Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren azken txosten epidemiologikoan jaso dira. Hala pasaden astean PCR bidez edo antigeno froga bidez baieztatutako kasuen kopurua 1815 kasukoa izan zen. Kopururik txikiena martxoaren 28tik apirilaren 3 bitarteko astetik. Aurreko astean berriz 24 kasu izan ziren eta aurreko astean 33. Ospitaletako okupazioari dagokionez ere behera egin du. Hospitalizazio modalitate desberdinetako pazienteak 73 izan ziren ekainaren 5 igandea eta 77 aurreko astean itxi zirenak. Egun horietan bertan zaiketa intensiboko unitatean ospitaleratutakoak 2tik 3 igaro ziren. Pasaden astean 4 heriotza izan ziren koronavirusaren ondorioz eta 2 ospitaleratze izan ziren ziun. Homologatu dituzte beste 13 udalerriko uholde planak, 7 kanpineko autobabeserako planak eta Zangotzako ebakuazio plana. Uholde plana duten udalerriak 8 ziren 2019an eta gaur egun 43 dira, guztira 45ek izan behar dute gisa honetako plan bat. Nafarroko Babes Zibileko batzordeak bilera izan zuen atzo arratsaldean eta bertan homologatu egin ditu 13 udalerritako jarduketa planak uholde arriskuari aurre egiteko, zehazki honako herritakoak. Argedas, Arruazu, Bera, Eneritz, Herriberri, Etxalar, Ledea, Leitza, Lesaka, Murtxante, Otsagabia, Pitillas eta Biana. Era berean 7 kanpineko autobabeserako planak eta Zangozako ebakuazio plana homologatu ditu. Nafarroako lehendakaria Bruselan bizi diren nafarrekin bildu zen atzo arratsaldean Nafarroa marka proiektua prestatzeko. Atzerrian lan egiten duten enpresa eta profesionalentzako aurkezpen txartela izan nahi du. Nafarroko lehendakaria Maria Txibite Bruselan bizi diren nafarrekin elkartu zen atzo arratsaldean Nafarroa marka proiektua prestatzeko. Atzerrian lan egiten duten enpresa eta profesionalentzako aurkezpen txartela izan nahi du. Lehendakariak adierazi du proposamenak oinarri hartuko duela Nafarroa Espainiako bizi kalitate onena duen erkidegoa dela eta 2008 urtetik aurrera sailkapen horren buru dela. Miguel Moreno komunikazio eta harreman instituzionaletako zuzendariak ere parte hartu du topaketan eta Nafarroko pertsonak eta arrazoi profesional eta personalengatik komunitatetik gertu dagoen jendea bildu dira. Europako erakundetan eta enpresa garrantzitsuetan lan egiten dutenak. Elkarrizketa baten bidez, pertsonaie foru komunitateaz kanpoan duten pertzepzioa kontatu dute, baita ze alderdi hobetu zitezken ere. Lehendakariak den hitzetan proposamena oso ondo egokitu da eta bilerak horretatik ateratako ondorietako bat da. Parte hartu duten pertsonek badaketela zein ondo lan egiten den Nafarroan. Komunitateak oso ondo funtzionatzen duela prestakuntzaren, osasunaren eta abarren arloan, baina hobeto kokatu behar dugu foru erkidego eskualderi aukerak ekartzeko adierazi du lehendakariak. Osasun publikoaren helari buruzko ikertzaile baten lana Espainiako epidemiologia elkarteak saritua.
Noploik gaixotasun arraroi buruzko ikastaroa antolatu du datorren astean Nupen, alboko esklerosi amitrofikoari buruzkoa esaterako. Epidemiologiako Espainiako elkarteak epidemiologia eta osasun publikoko tesina onenaren 11. saria eman dio Ester Vicente Zenborain Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko teknikariak alboko esklerosi amiotrofikoari buruz egindako lanari. Saritutako ikerketak master amaierako lana alboko esklerosi amiotrofiakoa zaintzeko informazio iturriak balioztatzea du izenburu eta nabarmentzen du gaixotasun arraro neurologiko horren heriotza estadistikek haren maiztasuna gainditzen dutela, naiz eta azken urtetan oso modu arinean balioetsi. Horregatik informazio iturri osagarriak erabili behar dira gaixotasun horren intzidentzia eta prevalentzia behar bezala balioesteko. Ester Vicente Zenborain Nafarroko gaixotasun arraroen biztanleri erregistroko teknikaria da. Hain zuzen ere, irizpide hori erabiltzen du informazio iturri osagarriekin eta elaren eta beste gaixotasun arraro batzuen kasuen bilaka eta aktibo eta sistematiko egiten du hainbat osasun datu baseren bidez. Ondoren gaixotasun arraroen estatuko erregistrori jakinarazteko. Ribaforadako ureztak eta modernizatzeko lehen fasea onartu du Nafarroako gobernuak. La Dehesa inguruan egingo den lanak 8 milioi euroko kostua izango du eta obrak 2023an hasiko dira. Nafarroko gobernuak Ribaforadako ureztak eta modernizatzeko lehenbiziko fasea onartu du. Obrak 2023an hasiko dira 8 milioi euroko aurrekontuarekin eta Lodosako ubideko ureztatze zonaldeko La Dehesa izeneko eremuko 584 hektarea hartuko dituzte. Jarduera hori 370 jaberen mesederako izango da eta Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko kontseilariak aurkeztu du gobernu bileraren ondotiko prentsaurrekoan. Horrelako egintzek ureztatze sistema hoien eraginkortasuna eta efizientzia areagotzen dute, uraren kudeak eta arrazional eta jasangarria ahalbidetuz. Horrek berebiziko garrantzia dauka klima larrialdiari aurre egiteko erronkan, are gehiago eskazia hidrikoaren eta hidrologikoaren egungo egoeran. Europaren eskakizuna da sistema aldaketa horiek egitea eta uraren kudeaketan eraginkortasun politikak martxan jartzea. Nafarroan bat gatoz eskakizun horrekin, are gehiago jakinik horrelako aldaketek ustetia egin erregintagarritasun hobetuko dutela, batetik finken dimentsioa handitzeko aukera emanez eta bestetik ureztatzearen kostuak murrituz. Navarra Animation aurkeztuko dute Anezin animazioaren sektoreko mundu mailako merkatu handienetako batean. Animazioa eta bideojokoak ardatz dituen kanpaina Nafarroako gobernuko 3 departamentuk bultzatu dute eta Navarra film industriaren ekintzen barruan dago. Nafarroak lehenbiziko aldiz aurkeztu du MIFaren Industry Focusen gune esklusiboetan, hau da animazioaren sektoreko profesionalentzako eta enpresentzako nazioarteko merkatu garrantzitsuenetako bat Aneziko jaialdiaren esparruan egina. Nafarroko ekosistema duen potentzial guztia. Navarra Animation kanpainaren pean eta animazioaren zein bideojokoen ekintza jasotzen dituen Navarra Film Industry markaren babesean. Ikus-entzunezkoen arloan elkarlan publiko eta pribatuan oinarri duen marka hori Nafarroko gobernuak, Navarra Film Komision, ikus-entzunezko klusterrak eta Napar ekoizleen elkarteak osatzen dute. Iruñeko eta Galarzendeak udalek beren udal mugarteetako 576.000 metro karratu aldatzen dituen hitzarmena sinatu dute etorkizuneko hirigintza garapenak bultzatzeko. Termino aldaketak Donapeako Ordokian eta Zaragoza etorbidearen inguruan izango du eragina, Gariton Derripaldan eta Azpilagaina hegoaldean. Iruñeko alkateak eta Oskar Amoztegi Galarzendeako alkateak administrazioen arteko lankidetza hitzarmen bat sinatu zuten atzo goizean. Bi udalerritako udalerriek 576.000 metro kuadroko azaleran eraldatzea jasotzen duena. Banaketa berriak etorkizuneko hirigintza garapeneko planen kudeaketa eta exekuzioa erraisten du Gariton Derripalda, Azpilagaina, Hegoa edo Donapea bezalako eremuetan. Eremu hori 2012an eta 2015an urrenez urren udalez gaindiko 2 plan sektorial PESIS antolatu zuten.
Bi dokumentuak baliogabetu egin ziren Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiaren epaien bidez, prozedurazko kontuengandik. Behin hitzarmen hau sinatuta Iruñak bere udal plangintzaren bitartez Donapeako Goi Lautadan 4.000 etxebizitza eraikitzeko proiektua gauzatzeko lan egin ahal izango du. Baliogabetze horien ondorioz orain arte udalez gaindiko eragina duen plan sektorial gisa gauzatu ahal izan dena. Kaleko musikak eta horrendako jarduerek sustatuko dute Hurbileko merkataritza ostiral eta larunbatean, Alde Zaharrean, Txantrean eta Iturraman. Merkataritzarekin hiriago ekimenak 3. astez jarraian hiriko auzoetako merkataritzaguneak dinamizatzen jarraitzen du. Iruñeko udalaren eta Iruñeko merkatarien elkarten merkataritzarekin hiriago ekimenak ekainan antolatzen dituen dinamizazio jarduerak aste honetan Iturramara, Txantreara eta Alde Zaharrera helduko dira. Ostiral arratsaldean eta larunbat goizean eremu horietan haurrak eta kaleko musika ardaz dituzten hainbat proposamen abiatuko dira. Gainera bizilagunei proposatuko zaie Sanferminetako kartel historikoekin lotutako ekimen batean parte hartzea. Merkataritzarekin hiriago ekimenak musikaz beteko du ostiral arratsaldean Iruñeko Alde Zaharra. 6:30 aurrera eguzki txaranga hiriko erdiguneko kale nagusietan barna ibiliko da, Sanferminetarako egun batzuk besterik ez direla falta gogora ekarriko duen giroa sortzeko. Ordu erdi geroago arratsaldeko 7:00 San Nikolas plazan, Los Habituales taldearen emanaldia hasiko da, non taldeak azken hamarkadetako pop rockaren arrakasta ezagunenetako batzuk gogora ekarriko baititu. Gehiengoak ezagutzen dituen abestiak eramanen ditu, ere Mercaderes kalera 8:30 aintzinera. 3 nabios en un bar taldeak. Halaber, Sanferminen aurreko giroa ikusgai egonen da hiriko Alde Zaharrean. 19. mende amaieran eta 20. mende amaieran arteko festak iragartzen zituzten kartelen erakusketa baten bidez. Iruñeko udala artxiboaren lankidetzari esker hiriko eremu hortako merkatariek kalera aterako dituzte irudi adierazgarri horiek eta haiekin elkar egitera animatuko dute. Mugaz Zaraindiko dantzan planeta klima aldaketari buruz lan egingo du datorren ikasturtean. DBH-ko lehen zikloa ematen duten hiriko ikastetxeek ekainaren 24 arte eman dezakete izena pedagogia berritzaile honetan. Noeren kontakizuna eta haren interpretazio klima aldaketaren ikuspegitik datorren ikasturterako planeta dantzan programaren lan proposamena da. Ingurumen hezkuntzako programa horrek dantzarekin lotzen ditu eduki horiek eta ikastetxei ibilbide eta material pedagogiko berritzaileak eskaintzen dizkie 2018-tik. Ekainaren 24 arte zabali dago bigarren hezkuntzako lehen zikloa hirian ematen duten ikastetxe publiko eta itunduei datorren ikasturterako atxikitzea eskatzeko deialdia. Planeta dantzan ediziontako jarduera 2023ko urtarrila eta maiatza bitartean egingo dira. Proposamena Malandain Ballet Biarritz taldearen koreografietan oinarritzen da berriz ere. Kasu honetan, Noe Ballet garaikidea da eskaintza. Hainbat tradizioaren simbolo den dilubio delakoaren arketipoaren bidez, mundu berri baten sorrerari buruzko gogoeta egiten du. Aurrekoa baino bea, lehenengoa ezabatzen duen bigarren kreazio bat. Gizonen gaitzak eta ahuleziak aldatua. Klima aldaketa da datorren ikasturtean Iruñako bigarren hezkuntzako lehen zikloko ikaslei proposatuko zaien lanaren ardatza, baina baita Donostiakoei eta Biarritzekoei ere. Planeta dantza Akitania berria Euskadi Nafarroa Euroeskualdeko mugaz gaindiko programa delako. Europar Batasuneko funtsekin finantzatua. Programaren helburua nagusia DBH-ko lehen zikloko ikasleak kontzientziatzea da krisi klimatikoaren aurrean planeta osasuntsua eta alternatibak izateko behar sakonaz. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.